Egunon denoi, Igor Odriozola Susteta naiz, AEK-an irakasle aritu hainbat urtetan, gero EHU-n aritutakoa hizkuntza teknologien arloan ikerketan, eta orduan ere, bueno, euskararen irakaskuntzari begira. Nire doktorego tesiaren izenburua izan zen hizketa ezagutzan oinarritutako estrategiak, euskarazko online, hobi edo ordenagailu bidezko hizkuntza ikaskuntza sistemetarako. Eta gaur egun ABEko hizkuntza teknologien arloan, nabil lanean, ebaluazioaren eta egiaztatzekintzaren arteko tentzio horretan beti. Eta bueno, helduen euskalduntzean titulitisak sortzen duen edo hartu duen garrantzia gehiegizko horren bueno, horretaz jakitun. Orduan, bueno, hori izaleike nire buruaren aurkezpen formal bat. Baina, bueno, gaur bestela egingo du, beste modu batera, ba, interseksionalen gaiari atxikiagoa edo. Izan ere, gaur jardungo dugu, privilegioez, zapalkuntzez eta bazterreko, edo bazterrez. Orduan, berriz egingo dut, aurkezpena, ba, gaurko gaiari atxikiagoa. Orduan, egun hon denoi, Igor Odriozola Susteta naiz, euskaltzalea eta maritxua. Euskararen euskarazeko eta EGAM-eko kidea naiz, eta talde batean euskaltzaletasuna da lan edo aldarrikapen ardatza, eta bestean berriz sexu askapena edo sexu genero sistemarena. Nire bizipenetatik ezin dut bata bestea gabe ulertu, eta ez naiz gauza bati edo besteari ez esateko, bietan egon behar dut. Ez da, gorputzak eskatzen dian gauza bat. Orduan, azkenean ezin diot bati edo besteari ez esan, eta beti azkenean lan ez lepo. Bueno, uren glotidetik azailean ere aritzen naiz, pixka laguntzaile, lagundu nahian. Eta bueno, hasi aurretik eskerrak eman dizkiet jardunaldien antolatzaileei, bereziki Marga Ibañezi, ba, nigan jarri duen konfiantzagatik, eta Gari Ibargutxiri ere bai, ba, laguntzaile izateaz gain, askotan konplize eta bueno, konplize badudalako hainbat ideiatan eta ekimenetan. Bueno, 2023ko urrian euskarren euskarazek euskaltzale independentisten topaketak antolatu zituen Bilabonan, eta han zer leku dauka euskarak interseksionalitatean tailerra antolatu genuen. Gonbidatuak ziren zapalkuntza batean edo gehiagoetan oinarritzen diren lau elkarte. Beti ere lan eremua Euskal Herria zeukatenak. Bilgune feminista, EGAM, Euskal Herriko emakume emigratu eta razializatuen zarea, eta Euskal Herren euskaraz, etxekoak. Elkarte bakoitzari galdetu genion, ea zer leku duen euskararen zapalkuntzaren lanketak haien elkarteetan. Bakoitzak lantzen duen zapalkuntzarekin batera, ea gai hori lantzen duten ala ez. Eta horri buruz jardu genduen ordu betez. Hau da, jakine genuena zen, ea elkarte horietan, euskararen lanketa bat egiten zen, edo euskaltzaletasunaren lanketa bat egiten zen, beraien zapalkuntza, edo beraien elkarteak ardatz zeukan zapalkuntza horretaz gain. Bueno, tailerren izenak diren moduan, ba, hori, zer leku duen euskarak interseksionalitatean horixe jakine genuen, eta horretaz jardun genuenez, ba, bueno, eskatu didate interseksionalitateari buruzko azalpentxo bat emateko. Baina, bueno, egia esan, ni ez naiz aditu bat gai honetan, orduan, bueno, sakontasun handirik ere ez espero kontu honetatik, eta, bueno, pixka zertzela batzuk ematea da itzaldi honen asmoa, besterik ez, Bale, orduan, labur-labur, interseksionalitateari buruzko zertzela batzuk emango ditut, zer den, zer beharri erantzuteko sortu den, noiz sortu den kontzeptu gisa, eta horren ondoren, ba, bueltatuko naiz berriro, euskarak interseksionalitatearen ikuspuntutik zer leku daukan edo aztertzera. Bai? Piskat, euskararen euskarazek egiten duen hausnarketa. Bueno, irudian ikusiko duzuen moduan, soziologiako katedradun diren
Amerikako Estatu Batuetako Patricia Hill Collins eskerrekoa eta Kanadako Sirma Bilch ikerlarien esanetan, gizarte bateko pertsonen bizimodua eta boteren antolaketa hobeto ulertzen da, ez gizartea zatitzen duen ardatz bakar baten bidez, dela arraza, dela generoa, dela klasea, baizik eta batera eritzen diren eta elkarrengan eragina duten ardatz askoren bidez. Intersezioaren ekarpena beraz, horixe da, gizarte baten bizitzako gertaera sozial eta politikoak nekez uler daitezkeela faktore bakar batean oinarrituta. Aitzitik, hainbat faktorek eragiten dute beti, hainbat modutan, eta faktore horiek gainera eragina dute bata bestearengan, elkarrekin eraikitzen dira. Ikuspegi albidetzen duen tresna analitikoa da beraz interseksionalitatea, eta edo, bueno, bestele esan da, ba, gizarte desberdinkeriak modu konplexuago baten ikusteko balio duen tresna analitikoa da. Bai? Bale. Interseksionalitate terminoa, 1989an erabili zuen lehen da bizikoz, Kimberly Crenshaw legelari eta ikertzaileak, irudikoak, eta, bueno, arrazaren teoria kritikoaren arloan aditua da, eta bila nagusi bueno, dauzka, ezta, interseksionalitatearen inguruan. Lehenengoa, 1989koa goian ikusten duzuena, hor agertzen da lehenengo aldiz eremu honetan edo arlo honetan intersekzio hitza, bai, arrazaren eta sexuaren arteko gurutzaketa horretan, bai, eta beti ere, ba, kritika feminista beltzetik egina. Bigarren lanean, ja, intersekzio hitza, intersekzionalitate bihurtzen da 1991an, eta hor ja, beste pisu bat hartzen du, eta kontzeptuak, bueno, ikusten duzuen moduan, ba, marginak aipatzen ditu artikuluaren izenburuan bertan, eta hor ere koloreko emakumeen aurkako indarkeria aipatzen da, bueno, orduan badua itxura bat hartzen, ezta? Koloreko emakumeak dionean, ba, bueno, emakume arrazializatuak bueno, erabiliko genuke guk hemen inguru honetan, ezta? Bale, Crenshawen lanean, intersezionalitate terminoak azaltzen zuen, nola gain jartzen diren zapalkuntza sistema desberdinak, eta nola haien gain jartzea, ez den gain jartze guztien batura, baizik eta beste esperientzia desberdin bat. Hau da, emakume beltzak jasaten duen emakumea izateagatiko zapalketa eta beltza izateagatikoak ez da bien batura, baizik eta emakume beltzarena beste esperientzia desberdin bada. Gero zietuko nahiz pixka bat, hobeto azaltzen hau. Bale, bueno, Crenshawek 1989an terminoa lehenengo aldiz edo gizarte bederatu bazuen ere, oraindik izenik espazuen ere kontzeptu honek haren lanketa bueno, aspaldikoa da, edo bueno, gizartea historiaren une askotan egin izan da intuizioz lanketa hori. Badu testigantza zarragoak, baina lehen da biziko boom handiena edo, ba, Estatu Batuetan gertatu zen, 1960-1970ko hamarkadetan, batez ere soziologiaren alorrean eta mugimendu feminista arrazializatuekin batera. Emakume beltzak, latinoak, txikanoak, indigenak, emakume arrazializatu horiek ez zuten bere burua ordezkatuta edo errepresentatuta ikusten, garai hartako mugimendu edo gizarte mugimendu antiarrazistetan, feminismoan eta sindikatuetan. Mugimendu horietako bakoitzak kategoria bakar batean zeukan oinarrituta bere analisia eta bere diskurtsoa. Arraza, hiritar eskubideen aldeko mugimenduan, generoa feminismoaren kasuan eta klasea mugimendu sindikalen kasuan. Baina emakume haiek aldi berian ziren arrazializatu emakume eta langile. Orduan, mugimendu hauetako batean ere ez zuten ikusten berien burua representatuta eta behar zuten edo sentitu zuten behar bat emakume beltz moduan antolatzekoa eta elkarteak sortzekoa. Bai? Bereien elkarte propioak behar zituzten beraz. Bueno,
kaleko mugimendu ez gain eta gizarte mugimendu ez gain, lehendabiziko idatziak edo deklarazioak, bueno, hoietako garrantzitsuenak edo ekarri ditut hiru, bai? Lehendabizikoa, joko bikoitza, beltza eta emakume izatea. Frances Billen saiakera bada. Hirugarren munduko emakumeen aliantzak izenekoak banatu zuen eta lan honetan Belek tesi interseksional bat egiten du emakume beltzen bizimodua bizitza azaltzeko. Hasteko, hasten da kapitalismoaren kritika gogor batekin. Eta dio arrazismoa dela kapitalismo horren plazenta. Black Power, afroamerikaren 60. hamarkadako askapen mugimenduaren patriarkatu ere gogor kritikatzen du, bai? Batetik askapen mugimendu badalako, baina beste alde batetik patriarkatu handia sumatzen dalako bertan, eta aldi berean emakume zurien gizarte mugimenduak ere gogor kritikatzen du, edo batez ere bertan dagoen arrazismoa, edo bertan garai hartako mugimenduetan zegoen arrazismoa. Orduan, Belek, autore honek, interseksionalitateaz egiten duen analizian, arrazismoa, sexismoa eta kapitalismoa hartzen dira kontuan gizarte prozesu gisa. Bigarren lana, edo bigarren giltzarri hau, emakume beltzak, edo The Black Women liburua, 1970-ekoa, Toni Keith Bambara autore eta saiakeragile feministak bildu zuen, eta bueno, lan aitzindari izan zen, zeren liburuan emakume afroamerikarren hainbat ideia biltzen ziren ikuspuntu politiko desberdinetakoak, baina bueno, multzoan esan liteke emakume beltzak edo tesia dela, emakume beltzak ezin direla aske bizi, arraza, klase eta genero zapalkuntzei aurre egiten espadie. Horan, liburua garrantzitsua da interseksionalitatean lanketan. Eta azkenik, ekarri dudan azkena, 77koa da, deklarazio feminista beltza, deitzen dena, Konbaji Ibaiko kolektiboak argitaratua, eta 77an egin bazen ere, urrengo urteetako feminismoaren, edo feminismo beltzaren, ikusmira izan zen, bai? edo faro izan zen, ezta? Testu oinarria da sistematikoki loturik elkarri loturi daudela arrazismoa, patriarkatua eta kapitalismoa, baina berrikuntza bat sartzen du deklarazio honek eta da heterosexismoa eta homofobia ere kontuan hartzen dituela. Orduan, zapalkuntza gehiago hasten dira batzen interseksionalitate honen inguruan. Testu hori oso garrantzitsu izan zen, lehen esan dudan bezala etorkizuneko, feminismo beltzaren etorkizuneko bidea markatuko zuelako, baina batez ere kolektibo batek sortu zuelako, feminista beltzen talde batek, eta haien analizi interseksionala, dekonolizazioaren, arrazagatiko desgregazioaren eta feminismoaren aldeko gizarte mugimenduaren testu inguruan zegoen osatuta. Bueno, gero, hainbat eta hainbat lan sortu ziren arrazkero, oinarrian pixkat hiru hauek kontuen izan da, eta, bueno, ezin aipatu gabe utzi, larrogeita batean Angela Davisek idatzitako emakumeak arraza eta klasea, lan interseksionalaren, badibide oso esanguratsua, Euskarazko berzioa elkarreko eskafandara bilduman argitaratua dago. Eta, bueno, lan horretan azaltzen du, besteak beste, eta esate baterako, esklabotza garaian, eskulan gisa, berdin-berdin kontsideratzen zituztela emakume beltzak eta gizon beltzak. Hau da, ez zeukatela generorik jabentzako, ez? Esklaboien jabentzako. Hau da, lanerako denak zirela beltzak. Ia pertsonak ere, zurek, animaliak zirela. Orduan, kasu honetan, arraza, nolabait generoren gainetik zegoen, ez? Orduan, bueno, feminismoak edo generoa
zein proban jartzen duten mugimenduei ere, ba, pentsarazteko, ba, batzutan zentralak ez direla, ba, norberak zentralak direla usten dituen gauzak, ez? Orduan, bueno, alde batetik hori aipatzen zuen, baina gero aipatzen zuen baita ere, ba, hori, emakume beltzak eta gizon beltzak batera aritzen zirela esklabotzaren kontrako aktivismoan, baina gero espero zen emakume beltzek etxeko lanen ardura edo emakume beltzen esku egotea. Orduan, emakume zurien, gizonezko beltzek emakumezko zurien rolak edo ez lehitzen zizkieten emakume beltzei ere. Ez? Nahiz eta gero, zapalketa berbera izan, eta batera ibili aldarrikapen berberekin eta aktivismo bera egiten, ez? Ordan, bueno, hor da duen gurutzaketa. Bueno, beste liburu bat urte berean argitaratu zena, bell hooks idazle eta gizarte aktivistak idatzitakoa da, esan nahi emakumea, emakume beltzak eta feminismoa izenekoa. 1840an, 1840ko itzaldi bati egiten dio referentzia, bai, Sejourner Truth abolizionista eta feministak beltzak galdetu behizien bueno, modu publiko batean emakume zuriei ia bera esaltzen beltza, esaltzen emakumea barkatu. Ba, ez zituelako emakume zuriek esaltzen zituzten zapalkuntzak berak modu horretan bizitzen. Orduan ez zuen, eta orduan zer, ez nahiz emakumea ala. Ez? Orduan, ba, bueno, pixkat horri hartuz, hildo horri jarraituz, egin zuen bell hookek liburu hau. Bueno, Crenshawnen lanetik 35 urte igaro dira, baina terminoak garatzen segitzen du gaur. Eta gaur egun, intersekzionalitatean jendea baztertzen duten zapalkuntza forma guztiak hartzen dira kontua. Orduan, Collinsek, lehen aipatu dugun Collinsek, Margaret Hill Collinsek, menderakuntza makrisa proposatzen du, proposatu zuen 2000 inguruan, gizarte jakin batean eta gari jakin batean dauden zapalkuntzei eta menderakuntzei antzemateko eta identifikatzeko. Orduan, uste dut, kuadernuan daukatela kopia bat ez da, behar bat ez dira ondo ikusiko kontzeptu bat, baina kuadernuan daukazu, karpetan daukazu horren kopia bat. Bueno, berez, bi jarri ditut, bat da Collinsek proposatu duen, edo proposatu zuen inglesezko makrize edo, bai? Eta, bueno, horrek usko duzuen bezala, goiko partean privilegioak agertzen dira, eta beko partean zapalketak. Eta denak, ba, ardatz baten inguruan, eh? Zapalkuntza ardatz baten inguruan. Orduan, privilegio kontzeptua ateratzen da hemen, bai? Zapalketa bakoitzaren atzean, privilegio bat dagoelako, edo privilegiatu bat, bai? Eta, bueno, privilegio hori dagokienez, ba, kolektibo afrofeministako kide den Mariana Olizaren hitz batzuk ekarne dituzke ona, uste dut oso aproposa direla gaurko hitzaldirako, eta, bueno, irakurriko ditut, hankarik esartzeko. Ba, Mariana Olizak dio, privilegioak itxutu egiten du. Argi dago ezen, zenbat eta gorago egon piramidearen tontorrean, da, gizona, heteroa, zuria, norbere herrialdean bizi dena, osasuntsua, gorputz normatiboa duena, eta bar, orduan eta zeiagoa gertatzen dela ikustea, badirela pertsonak, egunero, hainbat arazori aurre egin behar diotenak, ezaugarri desberdinak izatearen. Gure privilegioen eraginez, itxuturik gauden faktorei buruz pentsatzen laguntzen digu intersekzionalitateak. Zeren bestela, ez baigenuke beharrik izango haietaz pentsatzeko. Esate baterako, heterosexuala baldin bagara, ze ondori izan ditzakeen, gure bikotekidearekin kalean zehar, eskutik helduta joateak. Orduan, bueno, Olizak planteatzen duena da, intersekzionalitateare badalak lesena bat, ba, guk privilegiatuak geran enean ardatz baten, ba, pentsatzeko ze privilegio dauzkagun eta norari garen zapaltzen
ba, modu kontziente edo inkontziente batean. Bueno, Collisek dioen moduan, makrize honi helduz, gizarte edo gizatalde bakoitzak berera egokitu behar du menderakuntza makrize hau. Eta horretan oinarrituta egin behar du lan. Orduan, makrizean eragina hainbat mailatan gertatzen baita. Maila pertsonalean, maila komunitarioan eta maila instituzionalean. Orduan, hori egin zuten Hirukilarruz elkartekoek, hemen, eta eskema hori pixka bat aldatu egin zuten, bai, egokitu egin zuten, eta bueno, pixka egokitasun haundienak edo azalduko hauek, azalduko ditudanak dira. Batetik, moldatu egin du hizkuntza diskriminazioaren ardatza. Barkatu, eh? Eta anglofono eta ingleziztun berri dikotomiaren ordez, euskaldun eta erdaldun jarri du eskema horretan. Jakin euskena euskaldunak zapaldu gisa eta erdaldunak ba privilegiatu gisa. Bestetik ardatz berri bat sartu du. Eta da cis sexismoa eta ardatz horretan privilegioa eragiten du cisa izateak. Eta zapalketa berriz transa izateak edo esbitarra izateak. Bueno, seguruenik badira volta bat eman izango zaio eskema honi, faltako dira batzuk, bai, orduan, bueno, hau da, Hirukilarruza bere momentuan proposatutako bat, eta, bueno, azaldu nahi nuen gauza bakarra zen, pixkat, bale, ez nola, egokitu beharko genuken, bakoitzak eskema edo makrize interseksional hori bere errealitatea, uneko errealitatea. Bale, bueno, orduan, hau guztia pixka bat ikusita, atzera gurera etorrez, nahi nuke segitu Euskaren Euskarazek 2019an bueno, zergatik hasi ginen intersezionalitateari begira. Euskaren Euskaraz zazi hartan barne ausarketarako prozesu batean geunden, elkarte asko bezala, eta ez genuken oso horregi pertsiana bota, ala aurrera segitu, bai? Nahiko momentu larrian geunden, militante aldetik, helburu aldetik, etorkizunaren proiektzioaren aldetik, eta, bueno, aldi berean, ikusi egunen feminismoa ari zela euskaltzalitasunaren irakurketa berri batzuk egiten. Adibidez, Lore Agirreren eta Idur Eskizabaren Triku esnatu da liburuan agertzen, azaltzen den tesia, ezta? Orduan, bueno, pixkat horrek jarraituz, guk ere erabaki genuen, handik tiratu behar genuela, handik edan behar genuela, eta etorkizuneko bideak ikuspegi horretatik berplantatu beharra, bueno, berplantatu behar genituela. Orduan, borroka euskaltzale honetan, gu bagen euskan intuizio eta susmo batzuk ere, eta une hartan genera biltzen eskemekin, bagan euskan kontu batzuk zin genituenak ebatzi, adibidez. Zergatik entzun izan dugu askotan, euskal emakumeak, euskal terminoaren polisemia beste baterako utzita, boiera itxura daukala. Edo zergatik, edo zer gertatzen da, euskaldun izateak maskulinizatu egiten gaituela? Bueno, hor ikusten dugu generoaren eta euskalduntasun arteko gurutzaketa bat, ezta? Edo LGTBI mugimenduari dagokionez ere, nahiko pareko zerbait gertatzen da, ez? Orain arte, zorionez, luma, LGTBI mugimenduko luma oso erdalduna izan da. Enbat esan, ezintzala euskalduna izan eta luma eduki, ez? Edo euskalduna eta maritxua izan, eta batez ere herri giroan edo baserri giroan, ez? Orduan oso aparte edo batak bestea ez bereisten edo kontrajartzen ziren bi mundu ziren maritxu izate adibidez eta herri edo baserri giroa, ez? Orduan, bueno, hor ere ikusten dugu badu dela bueno, badu testigantza publiko batzuk ere, pertsonaia ezagunenak, ba, nola kanpora joan behar izan zutela haien
ba, Maritxu edo Boiera izaera garatzeko Euskal Herritik alde egin behar izan zutela, eta behin ba, pixkat identitate hori garatetakoan bueltatu dira Euskal Herrira eta heldu diote berriro ba, euskalduntasunari, ez? Baina hasiera batean ba, bi gauza desberdin moduan edo elkarren kontra zeuden bi ideia moduan perzibitzen zirenak, ez? Edo antzematen zirenak. Edo, bueno, edo beste galdera bat ere, bakan eukan buruan, ez? Zergatik arrazakiren kontrako mugimenduetan, aurpegiratzen ziguten asko, jende arrezalizatuak, ba, euskera hitz egitean intruso bezala sentitzen zirela, ez? Osea, hori sentierazten genien guk, intrusoak zirela, ez? Euskaldun non partetik hori sentierazten genien guk pertsona arrazalizatuei. Bueno, hor, somatzen genuen gurutzaketa batzu zeudela eta guk esku artean genuen tresnekin ezin genuela lanketa bat egin. Orduan, horretik iruditzen zitzaigun, ba, Lorea Agirrek eta Idurre Eskizale planteatuko bidea guretzat eredugarri izango zala urrengo urteetan, eta horretik ekin genion interseksionalitatea edo euskaldutasuna interseksionalitatean lantzeari. Ordan, bueno, erronka handia genuzken aurretik eta horren ondorio sortu zen lehen aipatu duan bezala euskaltzale independentiston topaketetan tailer bat interseksionalitatearen inguruan edo zehatzago esan da euskalduntasunak interseksionalitatean ze leku daukan hausnartzeko tailer bat. Hor bi gai nahi genituen batez ere batzi, edo gure kezka bi puntutan zegoen enfokatutan. Batetik, iruditzen zitzaigun, euskaldun izatea, ezkerreko sektorea askotan, ez dela konsideratzen benetako zapalketa bat. Eta horrek, guri leku okentzen digu ikuspegi interseksionaletatean. Ikuspegi interseksionalean. Analizi interseksionalak egiten direnean, arraza, klasea, generoa dira pixka gehien konsideratzen direnak eta beste asko horrere bazterren usten dira desgaitasuna bezala, euskalduntasuna bezala eta beste asko. Orduan, bueno, guk hor bagareukan zalantza, non geratzen zen euskaldun izatea makrize horretan, ez? Orduan, askotan aurpegiratzen digute, ez dela konparagarria klase zapalkuntza edo euskaldun izateagatiko zapalkuntza, ez dira konparagarriak, edo generoagatiko zapalkuntza, eta euskaldun izateagatiko zapalkuntza, eta seguruenik ez dira konparagarriak, baina bakoitzak ba, berea dauka, ez? Bakoitzak bere ezaugarria dauzka. Eta horrek ez du esan nahi, ba, zapalkuntza ez da nik. Are gehiago, azken urteotan nahiko kezkatuta eta aspertuta gaude entzuteaz euskaldun izatea privilegiatu izatea dela, eta, bueno, klase ertainekoak komen baikara euskaldunak, eta egia estapen horren atzean, guk euskarafobia haundi bat somatzen dugu, azkenean euskalduna izatea privilegioarekin lotzen da, euskara modu instrumental baten ikusita. Hau da, lanerako ateak zabaltzen dituelako, baina berez euskararen eguneroko praktikak ez ditu privilegioak ematen, justo kontrakoa, ez? Nahiko arazotsua izaten da normalean euskaraz bizinei izatea. Orduan, euskalduna privilegiatuak izan gintezke titulu bat daukagulako, baina ez euskalduna izateagatik. Orduan, berez privilegio ematen duen ez da euskara, baizik eta titulua. Nire kabezerako medikuak adibidez, bebia dauka Osakidetzan eta lanpostu belortu du, baina ez da gauza nire euskaraz emateko, euskaraz hartatzeko. Orduan, berak lortu du privilegio bat titulu baten bidez, baina berez ez du euskalduntasuna praktikan jartzen. Orduan, nik uste, hor ez dagoela, oinarrian kale egiten duela pixkat arrazoik eta horrek, ez? Eta horren atzian euskarafobia utza dagoela. Aldibidean, komentatu nahiko nuke baita ere, euskaldun izatea, euskara praktikan jartzea dela, bai? Eta, honek badukala
parekotasun bat edo alderaketa bat egin daitekeela, ba, LGTBI kolektibokoen lumarekin, ezta? Izan ere, bueno, luma eskutatu leike momentu tenguru jakin batean, zapalkuntzarik ez jasateko. Edo euskeraz egin dezakegun bezala, ezta? Ba, zapalkuntzarik ez jasotzeko, denok egin izan dugun bezala, erdaraz hitz egiten dugun momentu jakin batean, bueno, ez gaudelako beti prest edo gogotsu edo indartsu ba, zapalkuntza bati aurre egiteko, egoera deseroso bati aurre egiteko, edo eskrez linguistikoari aurre egiteko, ez? Orduan, bueno, hor baude pareko tasun batzuk, ez da? Edo adibidez, sexu orientazioa armairurik irtetzea lanean, ez da? Ba, zenbatek ez dute hori egiten zapalkuntzarik ez jasateko. Bueno, gauza batzuk ez ditugu azaleratzen edo gauzatzuk eskutatzeko aukera ematen digute bai euskarak edo bai lumak adibidez, bai? Edo gure orientazio sexualak eta horrekin jolasten dugu askotan gure ardatz horien artean, privilegioen eta zapalkutzen artean mugitu alizateko. Bueno, hori da pixkat ideia bat buruan genukana eta bestetik ja oinarrizkoagoa edo sendoagoa iruditzen zitzaigula asko daukagula horrendik hausnartzeko euskaldun izateak sortzen digun zapalkuntza horren inguruan. Iruditzen zaigu naturalizatuta daukagula zapalketa, hau da, triku esnatu dan agertzen den kontzeptu garrantzitsuenetako bat, ez da, naturalizazioarena, eta euskaldunok gauzak berpentsatzen hasi beharko dugula gure zapalketaren inguruan. Eta adibide bat ipiniko dizuet. Nori ez aio gertatu bilera batean, dinamizatzaileak esatea. Bueno, hauek nola ez dakiten euskeraz, bilera erdera utzera egingo dugu. Eta hori, diglosi egoera batean, edo zapalkuntza egoera batean, euskalduno bizi dugun konfliktuaren barnean, biolentzia da. Baina ez dugu biolentzia moduan identifikatzen. Ziaren naturalizatua daukagulako. Orduan, tresna falta zaizkigu horrelako gauzei aurre egiteko eta horrelako gauzak identifikatzeko eta esateko. Hori, zuk ezin duzu nire partez erabaki. Ezin da izan hori, zure erabaki hori ezin da izan bilera hau baldintzatuko duena. Ez? Ba, beste modu batzu topatu behar dira. Orduan, bueno, horrekin bakarrik nire esan, ba, naturalizazio horri aurre egin behar dugula eta konsentitzen behar dugula edo tresna behar ditugula naturalizazio horretan gertatzen diren zapalketak identifikatzeko. Da? Bueno, amaitzeko labur-labur, topaketa bideteko ondorio bat izan zen, euskararen lanketa haundirik, feminismo lantzen zuten ez gain, etzegoela, edo egiten balin bazen, etzela oso modu aldarrikatzailean egiten, gehiago igual erabileran, eta badagoela oraindik zer lan du euskaltzaletasuna intersezionalitatean sartzeko. Eta bueno, ja, amaitzeko, ondorio labur bat. Euskara zen kezka da euskara ez dela zapalkuntza bat bezala antzematen, lehen komentatu den bezala, ez da? Eta geuk ere euskaldunok askotan, ez dugula zapalketa bezala antzematen. Orduan, bueno, pixkat hori da guk aldarrikatu nahi duguna. Goazen deno batera, honi buruz hitz egitera, lanketa bat egitera, zapalduen artean, esperientzia konpartitzera, zazkenean feminismotik etorri diren kresnak euskaltzaletasunerako balio digute, bidea egiten hasi gara modu horretan, intersezionetatean ikuspuntutik, eta uste dugu bidea oparo izan daitekela bide honi segitu eskero. Orduan, ba, hori zen. Eskerrik asko eta galdera ema balin badukazue, ba.